herrian dantzan. Buzokinak gara, festa eta algara, zuaren inguruan Angelarrean dantzan. Algara, zuaren inguruan Angelarrean dantzan. Buzokinak gara, festa eta algara, zuaren inguruan Angelarrean dantzan. Eta baita otsoa ere. Zer? Maite. Mesedez, hori? Mesedez? Ez da hori. Erori da karratuan bada. Baina lagunak entzun, Baina nire lagun minak basajan eta basandere dira. Claro, zorgina non bizi da ere bai, non? Basoan. Basoan. Eta basajon eta basandere non bizi dira? Basoan ere bai. Hori, ez kasualitatea, eta? Bueno, entzun.
Buzorginak gara, festata algara, zuaren inguruan, akelarrean dantzan. Buzorginak gara, festata algara, zuaren inguruan, akelarrean dantzan. Algara, zuaren inguruan, akelarrean dantzan. Buzorginak gara, festata algara, zuaren inguruan, akelarrean dantzan. Algara, zuaren inguruan, akelarrean dantzan. Buzorginak gara, festata algara, zuaren inguruan, akelarrean dantzan.